Egunon, 2025 Nazio Batuak kooperatiben nazioarteko urtea izendatu du. Kooperatibek mundu hobea eraikitzen dute lelopean. Aukera parta izango da kooperatibek ekonomia, gizarte eta ingurumen arloan duten eginkizun eraldatzailea nabarmentzeko. Urtearen inportantzia nik 4 zatitan banatuko nituzke. Alde batetik, aurten erakusleio globala izango da kooperatiben lorpenak ikusarazteko. Bereziki garrantzitsua izango da kooperatibak kalitatezko enplegu sortzaile gisa ikusaraztea. Era berean, kooperatiben funtsezko printzipioa parte hartzen demokratikoa da. Eta beraz, 2025 bazkideak eta ingurunea inplikatzen dituzten jarduerak areagutuko dira. Tailerrak, eztabaida foroak eta ate irekien jardunaldiak barne. Alduntze eta ikaskuntza kolektiboko urtea izango da.